Gatozen Euskal Herrira, zuen ponentzia politikoan fiskalitate justuago bat aldarrikatzen duzue, egunotako albistea da, atzo bertan, adibidez, Iñigo Urkulluk eta Bilbao Jaunak eztabaidatutakoa, bilera hortatik atera dira, gaur bertan adierazpenak ekarri dituzten hainbat gauza, nola baloratzen duzu gertatzen ari dena eta fiskalitatea orain esaten ari dena? Ba, arrazoia daukatela, fiskalitate justuagoa behar dugu herri honetan, eta batez ere, iruzur fiskalari aurre egin behar diogu aman komunean herri honetan. Adrian Zelaia, Gabon. Gabon. Egunotako gaia da, atzo bertan ikusi genitu Iñigo Urkullu eta Jose Luis Bilbao, Iñigo Urkullu lehendakariak aldun nagusiekin izan duen elkarrizketa bilera sail hori izten. Eta ez dakit bertan esandakoen ostean zuk sarritan aipatu izan duzun behar horretan aurrera urratsak ikusi dituzun. Bueno, a ver, nik uste dut, principios, justo momento honetan, eztabaida fiskala mai gainean jartzea albiste ona dela. Gua apur bat kezkatuta geunden, denabit, aurreratzen ari izalako, enpresen arazoak, aurtengo aurrekontuak, aurrekontuak lehen bailen eroan bier direla parlamentuak. Zuentzako premiazkoa zen hori baino lehenago eztabaida. Hori dana, ganoraz egiteko, derrigorrezkoa zen lehenago eztabaida fiskala mai gainean jartzea, jakiteko zer daukogun, gero gastuekin, zerekin behar dan jakin alizateko. Eta bueno, principios ematen dau hori egiten ari dala eta gure txat hori berez positiboa da. Gero, justo egunotan, sortu dan eztabaida horretan, nik uste nahazten ari dela politika fiskala alderdien arteko izkan bilak, eta, bueno, epe motzeko azterketak, bebai. A ber, nik uste hor kontutan hartu behar dela. Proiektzioa pur batekin, o perspektiba pur batekin. Lehenago, historikoak ikusita, krisialdia sartu ostean, argi dago, zerga sarrerak jaisten direla. Zergaitik jaisten dire. Hori da, lehenengo galdera. Bata da, krisialdiaren gatik, eta beste kontu bada, behin eta berriz esan dan moduan, behar bada, ez bakarrik horrezagatik, baizik eta 2007 eta 2008an hartu ziren erabaki batzuen ondorioz, arauak, zerga arauak aldatzeko. Hori oso ondo aztertu behar da. Hor, lehenago, azterketa tekniko hori egin behar da. Momentu honetan, dagoen zerga bilketa zeren ondorioa da. Eta horren inguruan, adostu behar da alderdien artean, zein dan, eukin nahi dugun zerga bilketa mailan. Gauza bata eta bestea kontutan hartuta. Karo, konsensu guzti horiek lortzeko hilabete batzuk beharko direla ziur. Gaur Eusko Alderdi Jeltzaleak zerga sistemaren erreformatzeko agiria jakineraziko diela gainerako alderdi ere kaleratu du. Agiri irekia, neurri zehatzik gabea, pentsatzen dut, akordiorako bideak eman ditzan. Eta etzi jakineraziko die Eusko Legebiltzarreko gainerako alderdi politikoei. Ez da bitonek bide gehiago emango duen. Bueno, nik uste dut, a ber, jarrera teknikoak nik uste praktikan nahiko hurbil egongo direla. Ze hitzekin da alde guztietatik zerga zuzenak igotzearen aldeko jarrerak agertu. Eta beraz nahiko argi dago. Denen aldetik dago borondate bat gutxieneko gastua konpensatzeko, orduan jarrera teknikoak nik esan guke nahiko hurbil daudela. Gero dagoz, eta hori logikoki da bebai, epe motzeko borrukak alderdien artean, eta ulergarria da, azken hilabeteotan edo urteetan alderdien artean gertatutako arazoen ondorioz. Baina nik uste dut, krisialdirekin dekogun arazoa kontutan hartuta, gure alderdiak jarreraz aldatu behar da bela. Ulergarria da, bakoitza bere interes. Bera interes propioa defenditzea, baina muga batzukin. Muga batzukin, eta herrialde garatuetan hori igertzen da. Ez daki zer den, patriotismoa, bertsaletasuna, zentzu zibikoa, nahi dozuena. Baina azkenean alde bat dagoz alderdin interesak, gero herriaren interesak, eta horeka bat behintzat egon behar da bi gai horien artean. Joseba Barandiaran, atzoko bilera horrek zorraren birkalkuloari buruz ere eman duzer esanik, Ortuzarrek dio ez dela artifizio kontable bat, beste batzuk diote artifizio kontable bat dela, Arabak eta Gipuzkoak esan dute ez daudela ados horrekin, bada artifizio kontablea, ez da artifizio kontablea, ozer da?
Bueno, a ver, aurrekontu bat egitea nahiko gauza zaila da batzutan, ez? Edo gutxienez asmatzea benetan zer gertatu behar den. Orduan, Euskal Finantziel Kontseiluak urrian elkartu eta erabaki zuen, ba, gutxu gora bera zein izango ziren urrengo urteko diru sarrerak. Ondoren abenduan, Madrilek hartu zituen zenbait erabaki, eta erabaki horiek Euskal Fiskalitatean eragin zuzena dute, ikusi behar dena da zenbatekoa den edo ez. Orduan, alderdi jeltzaleak, gai honetan guztian desenteko ziaboga egin duen, bide batez esan da, proposatzen duena da berrikus dezagun diru sarreren kopuru hori, seguru asko Madrilgo neurri horiek diru sarrera gehiago ekarriko dizkigutelako. Zentzua izan dezake, ba, akaso bai, berrikusi benetan eragina zenbatekoa den. Eragin hori haundia izango denik nik ez dut uste, ze gutxo gorabehera ikutzen ditu energiaren gaineko zerga bat, jokoaren gaineko beste bat, eta, bueno, enpresen balantzen egunerak eta kontu bat. Baina, bueno, akaso, merezi du begiratzea, zergatik du, orain bere biziko interesa, ba, Bizkaiak esate baterako, bueno, ba, ikusten duelako, Jaurlaritza, nahiko egoera larrean dagoela, hau da, mozketa batzuk edo diru sarrerak uste baino txikiagoa dira, mozketak handiak dira beraz, edozein laguntza txikirekin lagundu egin nahi dio. Jarrera hori akaso lehenago ez du izan, hori bistakoa da, baino egia esan argudioa, ba, begirazu bat ematean ikuste benezikoa lukia. Egia da aurrekontua egitea eta alako balantzeak orekatzea gauza zaila dela, ez da? Baino berriro, asko kostatzen zaitu lertzea, aukera izatea era horretako partida mugimenduak egiteko eta aurretik egin ez izana. Daukagun ora geri den dirua badaukagu edo ez daukagu? Kontatzen dugunaren arabera jakin dezakegu gehiago ala gutxiago dugula? Oso, ez da, behar bada zerbait oso zentzuduna da teknikoki eta ez dut esaten egin behar ez denik. Iruditzen zait horren atzean didaktika ikeragarria egin beharko litzatekeela, guri azaldu alizateko dagoen ala ez dagoen hor zenbakian ageri den diru hori. Asko kostatzen zait. Fiskalitatearen zati bat ez dute aldundiek zuzenen erabakitzen, baizik eta Madrilek erabakitzen du. Erabaki horiek abenduan eman zirenez, ba, bistan da eraginen bat gurean edukiko dutela, eta gaur egin beharko bagenu aurrikuspen hori berriro, aurreikuspena, ba, zertxobait ezberdina izango litzatekeela. Zertxobait hori asko edo gutxi den, ba, beste gauza bada, baina, bueno, begiratu dezakegu, eta merezi baldin badu kontuak eguneratu. Gauza da, pixkate Adrianek lehen esaten zuena, ea hori egiten dugun, zentzuzkoa iruditzen zaigulako, eta komenigarria, edo egiten dugun, ba, Jaurlaritzan dagoen alderdiegia neurea delako, ez? Hori da pixkate gakoa. Nik uste dut, oraingo momentua, ba, alderdikeriz kutsatuta dagoela, hau da, orain dela urte erdi, gutxi gora bera, hasi ginean López lehendakariaren hausnarketak pixka bat ikusten, Eusko Alderdi Jeltzaleak danak bertan bera bota zituen, eta orain txe, ba, badirudi hartu nahi duen bidea, ba, kurioso edo antza denez, PSE eta Bildu Gipuzkoan adostu duten bideruntz doala, ez dakit, bitxi xamar iruditzen zait eta zelan ikusten den gauza, ba, gobernuan izan eskero edo oposizioan egon eskero. Bai, nik uste dut PNV jabetu da, 1.200.000.000 € aurkitu behar balin baditu, ba, murrizketak eginez, berez ez dela iritsiko, eta batez ere horrek eramango duela, Urkulluk aipatutako marra gaurri horiek gainditzera, alegia osasun arloan, gizarte zerbitzuetan eta hezkuntzan, ez? Eta horren ondorioz, ba, helburua izan da azkenean ez bakarrik gastua murriztea, baizik eta diru sarrerak handitzea. Eta orduan erreforma fiskalaren kontua aipatu egiten da. Dirudienez badago konsensus bat esateko alde batetik presio fiskala igo behar dela eta beste aldetik progresibitate bat behar dela. Orain, planteatzen den arazoa, eta lehen aipatua izan da, alegia, zen dira diputazioa dauzkaten eskumenak fiskalitate mailan. Ez dituzte inpostu guztia kontrolatzen, eta aipatuak izan direnak, besteak izan dira, IRPF-a eta sozietateen zerga, ez? Noski, bi inpostu hoien progresibitatea igo daiteke, hori inungo arazori gabe. Orain, presio fiskal hori gehiegi handitzen bada horrek ere ondorio kaltegarriak egitzazke, konsumoaren gainean eta baita enpresen inbertsioaren gainean ere, ez? Orduan maila horretan iruditzen zait bi inpostu hoietan progresibitatea igo beharko litzateke, baina horrekin batera beste inpostu batzuk ere ikutu beharko liratezke. Batez ere ondarean zerga eta kapitalaren inguruko zerga ezberdinak, dispositiboak ikutu beharko lirateke, zeren hoiek oso inpaktu negatibo gutxi edukiko lituzke hazkunde ekonomikoan eta enplegu sorreran,
eta aldiz beste biak inpakto zuzenago eduki dezakete. Kontutan izanik, gaur egun jada errezesio egoera batean gaudela, kontu handiarekin neurtu behar dira azken finean dispositibo horiek eta zer gai goera. Bai. Bai, claro, zergen ondorio ekonomikoak oso lotuta dago zergea hoien helburuekin. Hau da, biltzen dan biltzen diren recurso hoiekin zer egiten dan. Claro, gasto hutsa da, eskaera nolabait pizteko tresna moduan erabiltzen dan, inbertsioetan gastatzen dan edo eta orduan, bueno, zergak positiboak edo negatiboak diren jarduera ekonomikoak ikuste dut kontestu horretan kokatu behar dela. Hau da, ez dugula pentsatu behar zerga zuzenak handitu eskero beti txarra izango dela jarduera ekonomikorako eta egoera honetan be, egoera honetan be. Urrea zitzein behar gendula esan dut. Alemaniako Bundesbankek erabaki du munduko beste banku zentraldetan eta batez ere New Yorkeko Erreserba Federalean daukan urrea Alemaniara eramatea, bere urrea, noski. Hala da, ez da. Ez da beste inoren urrea, Alemaniako urrea da. Zergatik zeukan kanpoan? Bueno, a ver, banku zentral gehienek daukie erreserbaren, bueno, zati garrantzitsu bat urrean. Gordeta. Eta urre hori askotan ez dauki herrian bertan baiz eta sakabanatuta beste lekuetan. Baina batez be Alemaniako reserva zentralean edo hori izan oso importantea bere reserven erdia baino gehiago kanpoan zeukelako. Horren jatorria antza dago gerra hotzean. Momentu batean pentsatu izan, bueno, arrisku bat zegola, gerra hotza dela eta nolabait gerra baten ondorioz. Rusiarrek edo Sobietar Batasuna Alemania nolabait da hartzeko eta bada espadan urrea beste lekuetan kokatzea komeni zala. Claro, zer gertatu da, hor 40 urtez geratu da urre hori ba, kanpoan batez be Nueva Yorkeko Reserva Federalean. Gertatu dana, izan da, bueno, erabaki hori prinzipioz nahiko harrigarria dela justo momentu honetan hartzea, susmo arraro batzuk sortu dira horren inguruan, baina, claro, batez be, kezkagarria da sortu duen kontestuagatik. Oin urte bete lehenago, hasi izan eztabaida publiko bat Alemanian horren inguruan, aber zein punturaino urre hori ondo gordeta zegoen lekuan, horren ostean legebiltzarrean hasi izan gai aztertzen, bapatean bertako urozu kontu epaitegian edo erabaki bat hartu zuen esanez oso gauza harra bazala, Alemanian bertan zeukan daukon urrea oso ondo aztertuta, neurtuta eta zainduta eukitzea, eta alderantziz kanpoan zeukan guztia bakarrik zertifikado bat egiaztatuta eukitzea. Horren ondorioz, Alemaniako legebiltzarrak bidaltzen dau, nolabait ordezkari batzuk bidaltzen Nueva Yorkera, egiaztatzeko eta Nueva Yorken esaten dautzie ezin da bela ikusi. Bakarrik fidatu behar direla. Hau pelikula bat egiteko da. Eta, baina, klaro, horren ostean, bueno, eztabaida bat sortzen da, Bundesbankek, Alemaniako Banku Zentralak esaten dau ez dala ezer gertatzen, baina, bueno, ez dala ezer gertatzen da, eta bi hilabete pasauta erabaki hau hartzen dabe. Eta orduan, piztu dira, alarma guztiak, aber ze beldur dauden, benetan urrea dagoen, ales dagoen, edo benetan krisia ibilbidea dela eta reukusten ari dira, ez dakik guzer egonkortasun eza bat, eta horren aurrean badakizue, urrea oso importantia dela banku zentral guztientzat balizko ez egonkortasun bati aurre egiteko. Susmoak hor daude, urrea ere ikusi dugu. Joseba Barandiaran, Islandia aipatu izan dugunetan, zuk beti esan izan diguzu, bueno, ezin zitekela parekatu errezeta, ezin zitekela edo nola esportatu edo zein kasutan Erresuma Batuari eta Holandari irabazi egin dien neurri batean zorra kitatzeko haren inguruan zeukana. Bai, bueno, zerbait behiratu genezake agian Islandia. Ez, nik uste dut ondoria dela, bueno, txikia polita da, ez? Pixkate ideia hori epizten du. Euskal Herria bezala. Bueno, bai, eta sekula ez direla alternatibak bakarrak, ez esan dute ataka batean zaudenean, askotan esan dizue, beste aukerarik ez zegoen, bueno, normalean beti egon litezke beste aukera batzuk, gertatzen dena da Islandiari gertatu zaiona praktikan nahiko gogorra izan dela. Uko egin die, ba, kanpotarrei euren gordailuak bermatzean, orduan, bueno, lege antiterrorista aplikatu diete Erresuma Batukoek eure, eta bar, baina azkenean, bueno, pixkanaka aldi... Bueno, Islandiaren kasua dozen kasutan, aztertzeko aukera izan dut, eta konstituzio berria nola egin duten, nolako parte hartzea izan duten, eta bar, egia esan, oso interesgarria denik ezin ukatu. Seguro eski, 300.000 baino gehiago direlako, eta horrela gauzak egin daitezkelako, herri oso garatua delako, eta bar, baino interesgarria denik ezin ukatu.